Singleen eguna, ezkondu gabe eta bikoterik ez dutenen egun handia baita gaur. Azaren amaika. Soltero, sí, por si te gustó, sí. Soltero porque quiero y tú por feo, sí. Oh! Egunei! Mundu osoko kontsumo handieneko eguna da gaurkoa. Txinan bakarrik, 80.000 milioi euroko mugimenduak eragiten ditu. Ostras! Madre mía. Hori baizu zenbaran? Es que AliExpress, eta dana merke. Buah! Joder! Mariko zion basaname bota ipiriko zoan. Kapitalismo! Se ondo datorkion total, kapitalismoari edozein txuminada se ondo datorkion, joder, tío. Denetarik entzun dugu, batzuk bai esan dute bizitza askoz garestiago dela, baina ere aitortu digute bikotekidea aukitzea ez dela bat ere merkea. Askoz merkeago da, solteroa izatea, eskon gabi izatea askoz merkeago da. Buah! Segun. A ber, zu kobratzen zuen dirua zuetzako bakarra da. Bai, hoxe. Eta, zuk izirratzen bazure, zuz bakarri patzen zu, eskondo balin bazaude, erdi banapatu behar. Aurrean batek kontrako, esateziaken. Esateziaken soltero zeura gillo, horretzen zula. Neskakin hasitzen den, hasitzera. Ezo, txaketo izarrako zu. Zarabatan noizkamentu egizu. Zegizezea, dapa, Konton hartuta Euskadin batazbesteko soldata 2015 eurokoa dela. Zetxetan! Zutu medio bekiet. Alkatu, maianoren soldata. 1.900 euro sueldo medio jendia daka 1.200 euro, guapo. 800 euroko alokairua, gainontzeko gastuak 85, interneta 50. Ba, topatiago lan, horre solteroren bat, tapizue. Edo lagunikaz. Pisito de soltero. Edo zuen amaine, hobeto. Bai, hogeita marrute gaz amaine zuen. Eta jendea batzen da poliamorrera ja izatek ordaintzeko. En plan, egin ditugu kontuak, atazenan merkeago laurrek kentzen batean. Vale? Hala ere, gastu horien batazbesteko hartuta bikotea izan da ere, antzeko zerbait gertatzen da, zenbait kasutan, kopuruak zertxo bait igotzen baldin badira ere, 727 euro terdian geratzen da. Bueno, bai, egu del momento gurasuen etxien. Elegante. Deluxe. Zero problems.